Bale, basiko gara. 2024ko martxoaren 20an, arratsaldeko 8:30, ohiko osoko bilkura ospatzen dugu, hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan, 2024ko urtarrilaren 31ko eta otsailaren 20ko bilkuretako aktak onartzea, hala badagokio. Akten inguruan, zer dugu aipatzekorik, ez, bozkatzera ingo dugu, aldeko bozkak. Bale. Azken aurreko puntuan, dugu Palestinaren aldeko mozioa nahi badozue aurreratu aldugu puntu honetara, eta nahi badozue, bai, hori da. Bai, bale. Nahi dozuena, zuen esku. Ez dakigu. 8 puntu da, orduan, nahi dozuena. Problema barik. Sortzi. Problema barik. Dinamika honetara bildu garenok, Palestinaren egoerari kezkaz eta murroz begiratzen diogu norbanakoa gara, herritarrak. Bat egitera eramaten gaituen kezka eta morru hori herritar gehienek partekatzen dutela uste dugu. Herritarrengandik gertuen dagoen erakundea izanik, ezinbestekoa iristen diogu Berrizko Udalak herritar gehienon kezka eta amorru hori bere egin eta egunez egun Israelgo estatua egiten ari den nazioarteko zuzenbidearen urratze larria salatu dezan. Zioen azalpena. Estatu zionistak Palestina erasotzeko hartutako erabakiaren ondorioz joan den urriaren 7tik milaka pertsona hil ditu, 100 zauritu eta asko alde egitera derrigortzen ari dira, bonbetatik ihesi leku seguruago batera heltzeko aukerari gabe. Israelek mugak itxi eta blokeo egoera mantentzen duelako. Urriaren 7az geroztik, Israelek 30.000 palestinar baino gehiago hil ditu. 12.000 aurra dira. Israel 100 gora aur hiltzen ari da egunero Gazako zerrendan. Hilabetean 2019az geroztik munduan izandako gatazketan deneta hildako aurren kopurua gainditu du Israelgo estatuak Gazako zerrendan. Israelgo estatuak herritarren kontra hasitako oldarraldi indiskriminatua injustifikaziorik gabeko erasoa da. Inoizko larriena eta nazioarteko zuzenbidearen urraketa nabarmena, egonkortasuna eta segurtasun globala arriskuan jartzen dituena. Horregatik, guztiagatik, Berrizko Udaleko alderdi politikoei honako hau onartu dezatela eskatzen diegu. Bat, Berrizko Udalak irmotasun osoz arbuiatzen ditu Israelgo estatua Gazako zerrendan zein Palestinako beste lurraldetan egiten ari den ekintza militarrak nazioarteko zuzenbidearen urraketa larria dakartenak. Justifikaziorik gabeko erasoa da eta herrialdearen segurtasuna eta egonkortasuna ahultzen ditu. Bi, Berrizko Udalak erasoak berehala gelditzeko eskatzen du eta Israelgo armada Palestinatik erabat erretiratzeko. Palestinaren subirotasunareko eskubide osoa eta lurralde osotasuna erabat babesten eta errespetatzen ditu. Berrizko Udalak Palestinari eta hango herriari erabateko elkartasuna eta estimua adierazten die. Bizien galera deitoratzen du eta atsekabe sakona agertzen du, biktimagatik
eta herritarren alferrikako sufrimenduarengatik. Berrizko udalak Europar Batasunari eskatzen dio beharrezko laguntza finantzarioa eta humanitarioa eskaintzeko Palestinari eta Palestinako herriari, nazioarteko komunitate osoarekin koordinatuta. Larrialdiko erantzun humanitarioan ahaleginak areagotzeko eskatzen du. Israelgo estatuari gogoratzen dio nazioarteko zuzenbide humanitarioa errespetatzeko bete beharra. Europako Batasunari, Espainiako estatuari eta Eusko Jaurlaritzari eskatzen die ahalik eta azkarren antolatzeko eraso militar horretatik erator daitezkeen errefuxiatuak ahalik eta baldintzarik onenean hartzeko. Eta agintari eskudunen asku jartzen du harrera espazio bat iragaiztako migratzaileei zuzendua, behar izan ez gero Palestinatik iristen diren errefuxiatu horiei harrera emateko. Halaber, konpromiso hartzen du harrera duina bermatuko duten espazioak eskaintzeko aur palestinarrei. 6. Berrizko udalak irmo eskatzen dio Israelgo estatuari nazioarteko legedia errespetatzeko, armak baztertzeko eta bide diplomatikoetara itzultzeko. 7. Berrizko udalak Europako Batasunari eskatzen dio ahalegin handiago egin dezala kudeak eta diplomatikoen bidez deseskalatzea, bultzatzeko eta bakeari eusteko. Berrizko udalak larrialdi humanitariorako dirulaguntza bat onartuko du. Tokian bertan lanean ari den erakundeen batentzat Palestinara modu seguruan heltzeko dela bermatu daiteken unean. Berrizko udalak konpromiso hartzen du Israelgo jatorria duten pertsona, elkarte edo eragileekin kirol kultur edo eta bestelako izaera duen ekitaldirik ez antolatzeko. Berrizko udalak bat egiten du Israelekiko boikot ekonomikoarako deialdiarekin eta konpromiso hartzen du Israelgo jatorria duten produktu edo kontrataziorik ez egiteko. Ez Israeldarren zigor modura. Israelgo estatua Gazako zerrendan zein Palestinako beste eremuen aurkako erasoak bertan bera utzi ditzan, okupazioa amaitu dezan, apartheid sistema eraitsi dezan, eta errefuxiatu palestinarren itzulera eskubidea berma dezan, presio neurri gisa, ez zigor neurri gisa, presio neurri gisa. Europako Batasunari, Nazio Batuen erakundeari eta bestelako nazioarteko eragileeri Israeli laguntza humanitarioa sarbidea emateko mugak berehala zabal ditzan exigitzeko eskatuko die Berrizko udalak. 12. Berrizko udalak Palestinako bandera balkoi nagusian jartzeko konpromisoa hartzen du, Palestinako herriarekiko elkartasun keinu gisa. Eta 13. Berrizko udalak, Berrizko Gernika-Palestina herri ekimenak antolatuko dituen ekintzekin bat egingo du. Berrizko Gernika-Palestina herri ekimena taldea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Maite. Bueno, eta eskerrik asko bertaratu zareten guztioi be. Bueno, buskara egin aurretik, gure partetik, bat egiten dugula aipatzea, mozioaz bat egiten dugula, eta, hau, pixka gure artean komentatu dugu onartzen bada, eta suposatzen dut onartuko dala, gero begiratu beharko dugu zelkarte aipatzen duzu, ezta? Zelkarteri diru laguntza hori zuzendu, guk gero gure tramitazio administratiboa egoki bideratzeko, hor, aldaketa bat egin beharko dugu aurrekontuan, nominatiboki ezarri zelkarteri atxikitzen zaion ze diru kantitate, adostu beharko dugu ze diru kantitate izan behar dan, eta gero, bere prozedura jarraitu beharko dugu, zuriketa egin beharko da, gastuen zuriketa, gainontzeko elkartekin bideratzen dugun prozedura jarraituz, hori pixkate, testu ingurua, bai. Horretan ipintzen dau, ez dela, egoera, egokia, egon arte ez dela zer egingo. Orain momentu honetan, Palestinan ez dago bankorik, Palestinan ez da diru aldu, esan arte, Palestina nola bideratu daiteke, edo UNRWA, edo FEAC, edo nintzakik talderi, baina momentuz ez dago ezer erabakita.
Bueno, guk lehenengo eskerrak emon berrizko giza eskubideen aldeko taldiei, lanien zabitzen hori batez be. Esan berrizko EH Bildu guztiz bat egiten dauela eskatzen dozuen guztizaz. Ez dugu hitzik Israel egiten dabilena definitzeko, ez dakigu niri bentzat labur gelditzea eta genozidio hitze, apartheid hitze, ez dakit, labur gelditzeataz. Eta, bueno, momentu honetan helburu bakarra isemiko litzaketan ondako, armak isilaraztie eta bertako jentiek bentzet lasaitasun apur bat hartu da izen, ez? Eta, bueno, aipatzen da testuen 30.000 persona hilda bezala honezkero, nik gaur prentsan entzun dut, 32.000 diela ja. Hori da heltzen jakune, ze gero, claro, ona heltzen dana realidadetik seguramente apur bat urrin egongo da. Bueno, barbaridade bada, kristolako barbaridadea. Orduen, bueno, danon onespena jasoten badau, asko hobeto. Da, hauxe, bestik ez, eskerrik asko da nahi. Bale, ez badago beste zera, berbaldirik gure partetik, boskatzera ingo dugu. Mozinoaren aldeko boskak. Oso, no. Esan daike, eskerrik asko, gure elkarten aldetik. Israelen momentu honetan jokatzen ari den konportamentua zinismoz betetakoa da, eta sufrimentu ikaragarria sortzen ari da bakarrik Israelen mundu osoan. Ezin da sinistu, bombak erortzen diren momentuan janaria botatzea, losabiak batera. Ezin da sinistu, dagoen makinaria, jentea eraikinen azpietatik ataratzeko, suntzitu egiten da bilela. Ezin da sinistu, ze traba epitzen ari diren janaria sartzeko lurra kamioietatik. Dana da, eta jente hurbiltzen denean janaria hartzera, tirokatzea. Holako gauzarik ez du ezagutu izan gure mundu hurbilean. Akaso postak ez den lurralde izkitu batean, baina gure lurralde hurbilean halakorik ez da ezagutu. Eta momentu honetan elkarteak anali direnak aldan moduan zorbait egiten dinuen gozetea gainean dagoela eta izela izan da. Eskerrik asko zuri. Oso ondo. Bale, jarraituko dugu bilkurarekin orduan. Bigarren puntuan geneukan 2024ko urtarrileko eta otsaileko alkatetza dekretuen berri matea. Ez dakit dekretuen ari deolan zerdeko zuen. Bai, dekretuen inguruen dekretuen inguruen esatie, lehenengo urtarrileko dekretuetan zerrendarik ez dau. Aurreko zerrendan agertzen da, aurkibide modok hori ez da agertzen. Eta azken eta utz batzuk ez teke zenbakirik bez. Eta otsailekoetan zerrenda badau, baina dekretuen zenbakiak ez dira agertzen. Eta guretzako egiten da nahiko komplikau titulu eta dekretuen arteko loturi egitie eta topeti. Niri bat topetiek kosta bat bastante eta orduen ez dakit, urrengo baterako... Bai, bueno, aipatuko komentatu genula, baina ez badugu komentatu oin Bizkaitekeko sistemarekin aldatu da dekretuak kudeatzeko prozedura guztia. Lehena egiten zen manualki eta orain aldatu egin da. Orduan aplikatibora lotu behar da dekretua eta teknikariek hori ondo kudeatu behar da lotura hori. Gero aplikatiboak berak ematen ditulako dekretu zenbakiak, errenkadan. Orduan, ziurrenik horregon da arazoa, Karaine? Bai, aldaketak halako gauzak ekartzen dute. Gaur egun dekretu liburua, udal guztietan, dekretu guztiak batu behar dira liburu baten. Hemendikan 5 urtera norbaitek nahi badu ikusi zelako dekretuak egon dizen, dekretu liburu horretara jotzeko.
bale? Oitze, urtarrilean eman dugu pausua dekretu liburua elektroniko egitera, bale? Horrek esan nahi du Bizkaitxiken bitartez egiten dugula. Osea, ja ez dugula egiten urtarrilera arte, ia gehienetan, urtarrileko gehienak dakate goian zenbaki bat, bale? Azkenak ez dakate sistema berri honekin jundirezelako, bale? Oin ja egiten dira zuzenean elektronikoki. Eta horrek ze esan nahi du egunerokotasunari begira. Lehen gu jartzen genuen dekretua eta bidaltzen genion alkateari sinatzeko. Eta berak sinatzen zuan, dagokion momentu. Gaur egun elektronikoa danez, guk bidaltzen diogu dekretuaren zirriborroa edo proposamena alkateari eta alkateak sinatzen dunean, orduan, sistemak eragiten dio zenbaki bat. Bale? Eta ikusten badozue, igual normala da, igual guk ez dugu azaldu oso ondo bai. Otsaileko dekretuetan, beko partean, bazterrean, Ezkerreko partean, hor, juten dira, segun eta alkatiak noiz sinatzen dituen, zenbakia jartzen. Guk ez dakigu aldez aurretikan ze zenbaki eraman alduen. Imagina proposamen batei, berak ez dula argi ikusten edo nahi dula urrengo egunen baten teknikari bateaz komentatu, barduan eta beste batzuk sinatzen ditu, nahiz eta urrenkeran bera lehenengo egon, besteak sinatu ditulako eta hori lehenengoa ez, bestei emango dio zenbakia. Eta hori geldituko da zenbaki barik. Orduan, egia da, ez dakidala zergatik urtarrilean ez dugu egin zerrenda hori, egin beharko genuke, baina urtarrileko azkenengo egunetan bukatu genuen era tradizionalean egiten eta era berri honetan egiten. Eta hemendikan aurrera agertuko dira otsailean moduan. Osea, zerrendakin egingo dugu batez be zuei laguntzeko, baina dekretuen zenbakia behan agertuko da. Badakite ze... Bai, parkatu. Alde batean sinadurarekin batera, bale? Bakit pizkat zer osoa dela, baina ezke holan eratu indut. Eta guk ezin dugu goian jarri, ez dakigulako ze zenbakia eramango duen. Ulertzen duzue? Lehen hartzen genuen zenbakiak modun, ez? Nor lista bat eta gu juten ginen eta hartzen genuen hau niretzako eta bidaltzen genuen sinatzera. Baina oin ezin laike holan egin. Zenbakia jartzen dalako sinatu eta gero. Eta komun sello de... Bai, honek... Orduan, hemendikan aurrera otsaileko zerrendan modukoak izango dira. Guk saiatuko gara hori listau hori egiten, zuei azkenean ulertzen dut errezago, guri bebai, egiten zaigu dekretuak identifikatzeko zerrenda hori, baina gero etorriko dira alan, behian eukiko dute, eskinan eukiko dute zenbaki. Bueno, deskribapena ondo baldin badakagu, azkenean deskribapena ondo egiten bada, errazagoa izango da guretzako. Azkenean, nik ona izenean urtarrileko dekretua ikuskatzen, azkenengoak izuten izena kontatu ditut, eta bale, 58. da otsaileko lehena, baina, karo, hemen baldin badakagu ondo deskribapena, guretzako errazagoa izango da, zebestela, eske, imposiblia da ez dakizen bat dekretu ikustia, jakitia zerena dan, banan ikusteko. Bai, ez, hemen azkenean deskribapena ondo baldin badator, azkenean errazagoa da, porque jartzen duzu dekreto 2024, eta da, 48, 76, ez dakiz zer, baina hemen deskribapena ondo baldin badakazu, jun alzara deskribapen horretat, hori da. Bai, honek, dakarrena da, gardentasun gehiago bebai, hori aipatu behar dugu, azkenean era tradizionalean, azkenean gara nik aipatu dago, ezta, dekretuak reservatu egiten dire, eta, egokitu daiteke dekretu bat, aldez aurretik, gerora, ez, honek ekartzen duena da, sinatzen denean, sinatuta dago, nahiz akatz bat euki, gero, honek ekarriko duena da, akatzak dire, akatzak izango ditugu, ziurrenik, akatz hori da. Hori da. Sinatzen denean, sinatuta gelditzen da. Hori da. Bale. Besteriko lan? Bale.
Hirugarren puntuan berrizko udalaren erabilera plana onartzea, 7. plangintzaldia eta hizkuntza irizpideak onartzea. Hor badakizue, pasatu genduzala biak zeretik, lehenengo hiritargo batzordetik eta urrengoz antolakuntza batzordetik. Komentatu izan dugu, hor dekogu pixkate bien laburpena ez da, batez ere udalaren erabilera planaren inguruko laburpentzoa eta hor hainbat gai aipatu dire ez da, ze egoeratan gagozan udal moduan labur bilduta, hor teknikariek egindako, kasunetan udal teknikariek egindako lanaren ondorio be, gaur egun berrizko udala kokatzen da erdi maila baten, datuen arabera, erabileran 80% erabiltzen dela ziurtatzen da udalean, baina gerora kudeaketa orokortasunean hartuta, 158 batera heltzen gara, orduan hor badeko guz, erronka batzuk, hobetze aldera, eta horrein bat puntu zehazten direzta, hobekuntza horiek bideragarri egiteko. Eta batez ere, aipatuko neuke, teknikariak berak aipatu ditunak ez da, batez be, nolabait gure indarguneak eta aholguneak batuz erabileran, batez ere oin aurre ikusten dela mendik itxire, guztiok ezagutzen dugu hainbat langile oraindik gaztelaniaz bakarrik dakitela, eta hori mendik itxira akiditu egingo dela, jubilazioa tarteko dagozala, eta hizkuntza eskakizunak langile berrientzako argiak dire, eta hori bermatzen direnean, epe laburrean erabileraren portzentai hori ere igon egingo da, eta gero kudeaketan ere lagunduko du. Azkenean, aldagai biak, nik uste dut hobetzera egingo dutela, eta gero aipatzen da behin eta berriz, egia da, bultzada hemen berzaiola planari, plana ezin daitekela geldirik egon, jarraipen bat eman behar zaio, eta gero lidergotza, lidergotza guztion partetik, egia da gobernuak sustatu eta eragin behar duela, baina guztion artean eragingo dugula hau aurrera atateko. Orduan, gure partetik erronka moduan ikusten dugu eta aurrera bide moduan. Beraz, ez dakit zozera lan errepatzerik edo deko zuen. Erabilera plan honen inguruen, esatia 2000, zagondo akortan 9 edo 10 izin zen, euskaren ordenantzi onartu zanien, kriston lan egin gendun, herritar piloa batu ginen, da kriston lan egin gendun, ondo dau, planak onartzie, enbidara da bete enbidie. Papelin jasoti eta zozer onartzi, ondo dau, baina espada bete arazten da espada betetan, aipatu zuen portzentaien arire, ni erabilari zemateko aipatu duzu? Barne erabilera? 80. Asko iruditzeta. Ezagutza baina erabilari asko iruditzeta. Niretzako oba holan bazan, ez dut uste, enbesteko edanik. Aldein gotzauz, apur baten betarazten bada, positiboa izango da euskerien dako. Boskatzera ingo dugu. Planaren aldeko boskak. Laugarren puntuan, nuko zirkulazioko udal ordenantza indargabetzea onartzea. Hau komentatu gendun, pixkat 2010ko gure ordenantza gelditzen dela nolabait zaharkitute 2015an lege berri bat sartu zen martxan eta udal askotan, ez bakarri berri zen, udal askotan kontraesanetan sartu daiteke 2003ko legearekin. Ez gure 2010ko ordenantza, gure 2010ko ordenantza 2003ko ari eusten dio,
eta 2003koa oraindik hor dago tartean, hainbat udalerritan ere funtzionatzen. Bien artean desberdintasun batzuk dagoz, ez dire oso nabariak, baina batez be isunen kudeaketan, larriak, ez larriak direnak, horietan badagoz desberdintasunak. Orduan, orain sartuko gara prozesu berri baten, gure udaltzaingoek orain artean ez dituzte isunak zuzenean kudeatu, eurek hasiko dire isunak kudeatzen, eta hortik eratortzen da pixkat gai hau. Orduan, bat artean izango litzateke derogatzea eta aplikatzea ze batipat 2015ko lege horretan agertzen diren isun nagusiak dire berri zen kudeatzen direnak ohikotasunean, orduan hoiesek bideratu eta tartean ordenantza berri bat landu behar bada, udaltzaingoekin batera ordenantza berri hori gurera ekarri, egokitu, hausnartu eta martxan ipini. Hori izango litzateke pixkate ideia. Da batez be euren lana erreste aldera. Galdera bat bakarrik. Gaur deroga egiten da ordenantza hori eta papegari gelditzen gara? Ez, erabiliko genduke legeak ezartzen da bena. Gotxi datorna. Bai, hori da. Ez dakit besterik aipatzerik edo deko zuen. Bale, ordenantza indargabetzeko edo indargabetzearen aldeko bozkak. Abstentzioak. Gero, bosgarren puntuan, enplegatu publikoen ordainsarien 0,5ko igoera osagarria onartzea. Hau be, komentatu genuen ez da, nolatan, estatu mailako aurrekontuetan ezarri zala KPI-aren araberako, 2023 KPI-aren araberako hausnarketa egingo zala, segun eta KPI-a nola bukatzen zuen eta zen mailatara heltzen zen, badirudi heldu dela ezarritako mailetara eta finkatzen zen 0,5ko osagarri hori nolabait bideragarri egingo zala. Orduan, ja publikatu da eta oniritzia ematen dio estatuak igoera horiek aplikatzeko. Orduan, guri dagokigu legea da aplikatzea eta 0,5 hori igotzea. Orduan, ez dakit zozera epatzerik edo zuen. Honetan betiko edala ez, eskoi ez kontra botetan langileen soldati igotiai, baina bai esan bihu Madrildi datorren inposaketa badala, ez tozko emoten margenik guk erabakitzeko zenbateko hori, egun ematen geuk gaien gai geure burue gobernetako eta geuk erabakitzek hartzeko ez. Bale, bozkatzera egingo dugu igoeraren aldeko bozkak. Bale, 6. puntuan dekogu Carmelo Angiozar jaunak LPS-eri, langileen lanpostu zerrendari aurkeztutako alegazioa baiestea edo ezestea, eta LPS eta udal aurrekontua behin betikoz onartzea. Lotuta dagolako LPS aurrekontuarekin. Orduan, pasatu gendun batzordetik, dirudi hor txostenak esaten duenaren arabera desberdintasun hori bagenekien existitzen zala, baina ez dagoela modurik nolabait adierazteko ze udaltzaingo postuari aplikatu behar zaion edo gutxipena edo igoera. Orduan, pixkat ikusite batak beste baino gehiago gobratzen duela behan dagoenari igoera aplikatzea zuzenean, kasu honetan 16-garrenari eta biak parekatzea, biok funtzio berdinak egiten dituzte eta reklamazioan aipatzen da aurreko 4 urtetako tarte hori bai bideratu beharko litzakela. Orduan, komentatu gendun batzordean, gure partetik ados funtzio berdinak betetzen dituelako.
ez dakit, zer komentatzen nahi zuen. Orduan, proposatzen duzu RPT aldatzi eta bardintziek gorutz. Vale, guretzako guztiz normala den jarrera bada. Gauzi lur segunda, igualetzan anin lur segun bihar, justuena dara uste dugu, eta orduan holan bada, ados egongo gara, zuekin. Vale, alegazioa onartzearen aldeko bozkak. Vale, zazpigarrenean 2024ko laugarren hiruhilebetekoaren kontu ematea. Ordainketen bataz bestekoa da. Guztiok dakigu legeak agintzen dabela 60 egun daudela ordainketak bideratzeko. Lehenengo 30 egunak izaten dire fakturak jasotzeko eta kudeatzeko, eta beste 30 egun ordainketak eta bideratzeko. Aurreko epealdian bataz bestekoa zan 20 inguru, eta oin gaude 13,64 egunetan. Piskate hobetu egin dugu tarte hori. Izango litzateke kontu ematea, legeak horrela agintzen duelako. Eta gero bukatzeko 9. puntuan genukan galdezkeak. Zer deko zuen bukatzeko? Aitetzi harren, etorri atelako ni herritarren bat edo beste bai hor, kiroldeiko langileen greba dala eta ez dala. Natesan, badakigu hori, beroz bez, enpresako langile dizela, baina ez dakit guk udal moduen be, ia enpresiegaz, ez dakit hartu emonik egondan, langileek hartu emonik egondan, edo esan, bintzat guk guretik be eragiteko, azken baten udalak be zerbitzu bat, nahitxe zerbitzu hori ez emon, edo langileen greba eskubide eta bermatuta bar, baina nik uste udalak be pixkat igual horretan, ez dakit, zergatik dauz langile greban, hau da, baldintza batzuk, eskatzen da bizelako. Zentzuzko ediez, bai, udalak zelan eragin leike horretan, horren inguruen berbaina, ez da berbain, enpresiaz, langilekin, hori galdetziarren. Bizkatea gero, bezera batzorderako txibina, baina azkar jundan ez haitxatziarren. Gainontzeko zerbitzuekaz gertatzen den bezala, aurrekoan komentatu gendu beste zerbitzu batzuk badagoz, goera antzekoan, eta hor, tartean hitzarmen badago, kontratu badago kasunetan, eta legalki kontratuak momentuan eskatzen duena betearazi behar da, beste kontu bada, kontratu berri bat bideratu behar denean, edo kasunetan lizitazio berri bat bideratu behar denean, hor, zer nolako margena jokatu daiteken, hori beste kontu bada. Baina momentuz ez dago aukerarik horrera egiteko legalki. Bai, imaginatzen dut, azken baten langile horre dago zelako enpresa horren baldintzapien, bai, hori hartzen dut, baina saiatuko nintzake aldugun einen behintzet guk udal moduen enpresiegaz zelan baiteko, ez dakit. Langileen eskubidien alde egin bageinke eta era horretan gainera, herritarri zerbitzu ez ukatu ez ondo, behintzete zerbitzu emon edo ez daiten izen ez estatu eurendako, nik uste aldo gunein mitzete, eso zerreina badugu, ba. Oso, no. Bale, eskerrik asko, guztioi. Bueno, problema barik, Engo berba, bai.